antxoa freskuek. Kaixo, ongi etorri Antxorienera. Gaur, asmatzen dozuen bezala, antxoak dauzkagu. Lupia bai, atza aurreratu esatzu egun, arrain kontuekin joan biginela gaur, eta orduan antxoa batzuk ekarri ditugu, eta nik normalian etxean ditut arrautzatik eta irinetik pasata. Bai. Baina gaur, aputxo bat ezberdin egingo ditugu, ez gara asgo arriesgatuko besta, baina limoiakin, berakatzakin egingo ditugu, gero bakarrik irinetan frijitu, eta holako entzalada patatakin lagundu. Erdi marinatu imarritxuz aurrena eta gero frijitu. Hori da. Zuk lupia gehiago jarraituko zu tradizional aldera, errezta berri batekin. Esan, aspaldi ez dugu papilloterara ezer egin. Eta ingo duguna da, betegarri berezi batekin papillotean, non izango ditun olibak, tomatea eta pinaziak. Hori lupiarekin, aluminio paperean bildu, labera sartu, eta garbi, xano, jateko. Pinaziak kontauta ekarra dituzu? Ez. Zenik batzuk lapurtu ditut, Lasai, Andrea. Han behar dituzu guzti. Vale. Zuk zehose hartu duzu emendik? Berakasati bat. Vale, alatabe moldatuko terrezeta, horaxe joango da. Lehengoz, patatak azalta guztiz egosiko ditugu. Bitartean, berakatza birrindu eta limoian sukuakin nahasi. Antxoak garbitzu, zabaldu eta ontzi baten jarriko ditugu azala azpitik eta limoi sukuakin estalik. Hori ordu betez osten utziko, eta gero patata hotza dauenean zuritxu, zatitxu eta tipuleta eta perrexeakin nahasi, olixuakin, xerezo espinakin eta gatzakin ondu eta gorde, eta azkenik antxoak irinetik pasa, frijitu eta patata entzaladakin zerbitzatuko ditugu. Beraz, hasiko algea. Patatak ekarri ditut, lagungarri bezala etortzen dien honek txikitsuak. Bai, egosteko hobenak. Bai, honek etortzen die, berez nik mikrobin laban ez ditut itxen inoiz, baina honek etortzen die batzutan eolako plastikozko ontzitxo bat. Hori zen, ez da probatu inoiz. Ez da probatu, eroste ditut, txikisa dilako eta tamainoen gustatzen gatelako, baina ez ditut inoiz. Berez, 7 minutuan edo, denbora gutxien eitzen diela. Baina esperientziatik ez da hit. Nik aukeratzen guten ez. Oiek hartu eta txikiak izaten dira honan, egosteko ero honenak hone dira, ze egia da bitu hori, gero jende askota egiten da galdetu. Patata zenba denbora egosten dira. Tamainoen arabera. Ez daukaz ikusirik patata honek, ero lako patata eder batek, azkenean agian 40 minutu berko dituena. Honek 15-20 minutuan egosita gongo dira. Eta guri, nik horatzen naiz, ostra izan, ez patatak 20 minutu egosten dira. Ez dauka zekusirik, patataren tamainak, zuan indarra berdin da, behin irakiten dagoenean berdin da. Baina patataren tamaina batez ere ez dauka zekusirik, eta horroberena bakizue laban bat sartu, eta gorantza bultza egiten dizu, bera patata bere pixuarekin erortzen bada, egosita dagoela, eta hor komeni da aldala ez ustea, ez ostutzea. Nik utzik ditut urak entzen diet hori bai, eta gero beraiek utzi peltzen, esan dezagun da. Claro, jan patata egosi, garbie eta ona dala, hidratu ona da, patata, ze jenteak patata izte, bilurra bezala dauka, baina fama txarreman diote, eta bai, claro, patata frejituak, ketchupak inda maionezarekin, horren osasuntxuak egien ez dia. Baina patata egosi entzalada bat, oso ondo sartzen da, eta gainera proteini antxoakin sartuko zau, eta goxo joango da. Ero marmitako batean, patata ere, erra da, gozo askoa, eta horri osasuntxua, garbia, eta aina, bertakoa. Hori da. Hemen txenabil, limoi apurtxo bat botatzen da, berakatza birrindua edo aldozue jarri... Hau izango da, baina ontzen jarri behar dituzun, hortan nasketa, ez? Hori da, utziko ditut, antxoak, behin garbi dauzela, ontzen marinatzen, oskailuan aldozue utzi ordu batez, edo biz. Ez, hombre, hor, segun ez duten, gero eta denbora gehiago, hori bakizue asko egiten du, jentiak egiten ditu hauek, marinatuta antxoak jan, eta horretako egiten dara, txori egin izan dugu, ospinarekin, batzu limoiarekin, nasketa, ura eta limoia, ura eta ospina, eta gero den, segun nola gustatzen zaizkizue, batzuei gustatzen zaizkie, ondo kozinatuta, ze azkenean bakizue limoiako azidoak kozinatu egiten dituela, orduan denbora gehiago utzi, ero, basareto lan pixkate gordin puntuarekin, ikusiko duzu, azalean ez, haragian zeituen nabaritzen da. Ja, ikusten direnean, ja, zuri-zuri geratzen direla, ondo kozinatuta daude, eta gero horrek mantentzeko, oberena oskailuan, eta olioarekin estalita, gure ama beti botatzen zion gero olio horri, perrexila eta baratxuria txiki-txiki. Berakatza holan gordini. Horri ditu nikolan, dozenaka kilo jan izan ditugu lako.
Bueno, ontsa garbitxuko ditugu antxoa batzuk. Oso, no? Batzuk ekarri ditut, garbixak eta beste batzuk ez. Behin, holan erretilutan eta saltza dituzte, holan, supermerkatutan, arraindegitan, eta holan bebai garbitza hotzue. Hemendik izango zen, nik kanpoko esurdurak, barruko esurduak entzeotzat. Beraz, apur bat, atzamarrakin... Liburuan irekiko dituzu. Hori, atzamarrakin lagundu, eta honekin tiraka. Apurtxoa garbitxu, eta hemen jarriko ditut, holan, goratz begira. Eta horrik gero botako diezu, ospina gainetik, ez? Hori da, gero erakutziko zut burua eta esan ditzen da, baina bebai, erresa da. Oso ondo. Holan, tira, garbi, ona, burua eta atorten danean, batzuk izen da bera, burua kendu, atzamarra sartu holan dana kentzeko, eta danain. Nik beti auki izan dut itxuria, hartasi batekin egiteko. Nik beti burua eskuarekin hartu, eta batean, burua eta tripak batean atera. Ontxe, eskuakin inot. Berdinakin, bai. Baina, betxu, nik, ez dakit, betidanik, hola nahi izan dut. Burua kendu, eta gero, berdina. Osa, gero, atzamarra sartu dizu, bai ala bai. Bai, nik hor, buruarekin egiten da, egia da, buruarekin tira egiten baduzu, ja tripak batean eramate dituzula, gero atzamarra laguntzen dio. Baina, bueno, hor, ez da... Bakoitzan eskola... Hori, etxerako da. Kontua da, ekainean, ja, azkenengo antxoak, ja, denboraldia bukatzen, eta lehengunean batek galdetzen zian, ez? Presioa zeren arabera izaten da, zebakizu gora beraketa izaten dela, eta hor faktore pila badaude antxoaren presioa zein dan izateko, ez? Lehenko eta behin, denboraldia zira, normala da moduan, aurrenekoa jendia gogotxu egoten antxoak hartzeko, hor, garestia izaten dira. Tamaina da oso faktore garrantzitsua, ze hor, antxoatik gehien ordaintzen dutenak, konserberak izaten dira. Eta konserberak tamaina ederreko antxoan izate dituzte. Orduan, tamaina ederrekoa direnean, normalea den moduan, hor, konserba enpresak eta ondo pujatzen dute eta dendetara eraman nahi duten arrantzaleek ero beste honek, dende izaltzen dietenak, gehiago ordaindu behar dute antxo horregatik. Antxo hori, gero, noski, dendara eraman beharra, garraioan. Orduan horbek sartzen da, izotza eta eukin behar dute, gero gasoia sartzen da, orduan garestitu egiten dira. Baina batez tamainoarena oso garrantzitsua da. Garestia dira baita lehengo antxoak portuan sartzen direna. Arrantzaleak gaua azten danean, iluntzen danean ateratzen dira itxasora, eta saiatzen dira egun harria lehenengo goizeko zazpiditako egoten portuan deskargatzeko antxoa hori. Hoiek garestia bat dira, hoiek dira dendara jun aldirenak, eta hori da esateko ekarri berriak, ointxe itxasontzitik kotxean sartu ditut eta ekarri ditut. Orduan hor presioan bebai, igo itzen da, normala da moduan. Baina hori normala da, zen ikustot, horako sasoiko produktuekin eta gertatzen den bezala, jendia desietan dau horrek merkatura eta hurbiltzeko, ez? Ni urte osoan, ez dakit, zainzurixak. Zainzurixak itxoiten eta iarrai itxoiten, da orduan apiri jaltzen danean, udaberri jaltzen danean. Etorten dienean, hor aukitzot gogo bat, Iazko urtean, bataz beste, lonjan €1 ordaindu zen, eta konsumitzaiek €4, €3.80 inguru ordaindu genduen dena. Hor, karo, esaten dut, lehenko eta behin, tarteka dagoenak, hor, onura irabazi batzuk izan behar ditu, noski, eta gero, baita, asko garrantzi handia dauka, ez da berdina, antxoa bat, Bermeon, Ondarrun, Pasaian, Ondarri bino erostea, hango arrandegi batek, hartu eta esan dezagun bizikletan eraman dituela antxoak bere dendara, ez dakit, antxo horiek saltzen badia Iruña batean. Hor gasolea sartu behar duzu, koste horiek sartu behar dituzu, eta gero zure langileei ere ordaindu behar dizu, ez? Orduan, faktore asko daudena, baina garrantzitsuak gehien bat izaten dira, tamainari garrantzi handia ematen zaio, horre izaten kiloko eta 40 tartean daudenak, horrek izaten dira, konserberak, eta guk ere, gustatzen zaizkiuna horre tamaino derrekuak horrek, gaina harrapatze dituzula Holanda, zuzen daudenak, freskoak, hori gutizi bat da, eta gutizi bat danentzako. Eta noizbait, ataratzen dasunean edo eroste dasunean horako konzerbak, eta torten dira horrek ematen da, aspizunak, egoten dira batzuk, ostras, tamainokoak izaten dira dotoriak. Eta dirdira, kolorea, eta dana. Hori gertzen da, guk hemen, danetat dauzkau, txikixak eta handixak, eta jarri dut geruza bat, antxoak, hori, azala, bera behira. Gero gatza? Gero, gatza,
Eta gero, koiara batekin, botako lehenen jako nahasketia. Hau dala, limoia eta berakatza. Beraz, joango gara holan, lasainatxo bat eitzen, geruza, pare batekin. Oso, ondo. Hemen, guk burua eta esan duzula eta kendu iten dizula eta tripak, Bai. garumaz hitz egin dugu hemen, garuma, bakizu antzinako erromatarren esan dezagun ongarria, estarluza, gaur egungo pastillak, hori, gaur egun, nik ezautzen duen jatetxe bat, non sardinak egiten dituzte, eta sardinen buruak eta tripaketak gero hartu, eta beraiek hartzitzen dituzte, gero horrekin garuma egiteko, beraien etxeko garuma, eta hori erabiltzen dute gero, beraien arrain platerak eta ontzeko. Hemen txorienen erabili genuen, eta azkenean bakizu dela, holako, saltza suku potente bat, usaimenera ez horren atzegina, baina gero zapore aldetik eta indar itxaso zapore izugarri ematen diola, eta hori, duela milaka urte erromatarrek asmatu zuten, eta gaur egunera iritsi bada, zerbaitegatik izan da, eta gaur egun badaude hemen Euskal Herriko konserbera batzuk, zeintzuk olako potoak saltzen dituzten, eta erabile alduzu ontzeko olako edozer, zerbait bizia eta gazia da. Hori esan da, eta itxasotik atera gabe, marrazo kontuekin ator, eta hau, aipatu nuen iasko denboraldian hori izan zen, gaina Horaziorekin egon itzen egun batean, marrazoak arrisku bizian daudela. Kontua da, aldaketa klimatikoa dela gatik gero, itxasoak azidifikatu indira, berotu indira, eta horrek ze ekarri du, ur hotzagoa bilatzera etorri dira, eta nora etorri dira. Nik hemen marrazoak daudenik ez da, egongo ziren ziurreni, baina nik semeak eta esaten dutenen, aita, hemen marrazoa da, horrek, zen ere semei gustatzen zei guztia honek. Pelikulak eta. Honek, telebistako reportajea marrazon inguruko, eta gustatzen zizkie, hemen ez daude, bai, honeak ere etortzen hasi dira, eta zurlaria, ja kontatu didate batzuk, zarautz inguruan ikusi ituztela marrazo. Zako pilurren mamidaben zu hori itxasuan egotiek eta bapatia... Baina, Patri, horrezaten da. Urtean jende gehiago hiltzen da. Koko batek buruan jota siesta botatzen ari dela, marrazoak erasotuta baino. Asko jende gehiago. Alatabe nien nintzen sartuko. Baina, zeren kulpa izan zen? Steven Spielberg, 1975. Erderaz, tiburón. Inglesez, House lan zaten da? J-A-V bikoitza S? Marrazoa nola da inglesez? Marrazoa, nola esango da? Jau. Xauena jau. Zuk ikusi ezu, Shark da. Ikusi ezu Sharknado. Baina pelikena da jau. Ikusi ezu Sharknado. Ez? Pelikuloia. Ez da, bihurrezkoa? Bai. Komedia bihurrezkoa holan tiburoi baten... tiburoiak, tornaduak... Kultuzko pelikula. Ze gertatu da. Nik egia, nik behin baino gehiotan esan du. Nik igeritea pila gustatzen zait, ez daukat esan dezagun beldurregia eseri, eukimarko nion gauza gehiago, baina itxaso zabalean, salto egitea. Bera begiratu, holan, zure betaurreko horiekin, eta zerrez ikustea, iluntasun hori eta horrek, kriston errespetu ematen, eta burura etortzen zaidana da, hori, marrazo eta gertuko gala. Ez, esaten genduena lehenko astean, honek atun gorriekin eta ez da gizar. Txan. Asan ziaten poliki egin baldara. Txan. Uratzen du jendea, zer dan, ez? Spielberg mina handi indigu, eta danok, ez baina, pentsatzen dugu, olako zerbait agertuko zaigula. Ni bakitu zematu eztan bilur gehiago uraz pixan, olako industrialdeko eremuek eta, adibidez, Bilboko hor herriberan azpixan zegongo dan, hori ez jakitiak da, iluna daunez da, horrek bai moto ez da bilurra. Oin garbitu dira, itxaso baino gehiago. Ni Pasaian arraun egin dut, 2005 urtean, eta arraun egiten, kompresa bat. Ez da gizar. Poltsakada bat. Dana zikinan, zer da? Horrek bai, bilurra barik naska ematen zuen, eta uste dut, kulturalki pixkatu hobetzen ari gala, ala ere zenbat plastiko, botella, arroka artera joaten bazaete, lotzagarria da, zenbat zikina aurkitzen da nolako tokitan. Baina, marrazo kontuetara, zu kontatu hori, eta nik ero marrazo kontuekin jarraituko. Ni antxoa kontuetan jarraitzen dut, eta hementsa azkeneko geruza ingo. Orduan, hau sartuko, oskaiura, ordu batez, minimo, 24 ordu saltzen dugu nik uste asko izango dela, erresta honetarako,
Bai, gero, jakitako sinatu inbar dugula, ez berdin, azkenean, ez horako limoi zapore pixkat eman nahi diozu. Hori, da zapore apurtxo bat aukitzeko lan, bixia. Orduan, hau, oskaiura, eta ikusiko koloria zeran aldatzen jakon, ontxerak utziko zut. Ze, lana, egin ekarri dut etxetik. Horrek horrela jateko modu, deia. Bueno, ez dezagun esageratu, baina... Patri susia gordein jaten. Egia da, baina antxoakin egia da ez dagoela... Horan, marinatua bai, baina... Bueno, guk etxean nola iten ditugu ikusita erdi sushi dira, Guk etxean oso gutxi marinatzen ditugu. Hola geratzen die, txuritxo. Beraz, honek imiko ziren garbitxu, irinetipaz eta frigitxu. Baina, lehenan joango gara, gure entzaladako osagaiak eta prestatzera. Hau izango da, tifuleta, eta perrexia ondo txikitu. Beraz, ondo txikitu, horra, eta gero, patatakin, frigitzera, errez da, xinplia da, baina batzutan egia da, betiko zaporiak eta xinplienak diela... Patri, udakoak onak izaten dira, ez? Ez dago horre, launekin, ondartzan egon, kalian egon, eta pixat, eta gauza, kalitatezko produktua baitu, ez da holan behar komplikazio gehiagiri. Arrazoia. Bueno, marrazoki jarrituta. Ugalkortasuna ere badago beraien gutxitzean, ez? Ez dira, animali bakartia dira, ez dituzte ume asko izaten, eta orduan, hor dago faktoren artean gutxitzen dozena. Gehien bat gizakia da, argi dago, argi eta garbi gizakiaren erruagatik ari direla geizten, gero arrantzaleen saretan da erortzen dira baita ere, gero garapen sexual geldoa daukate, hau da, beraien urtea behar dituzte, umeak izaten azteko. Gero aldaketa klimatikoa esan duela, arrantza, eta holako faktoreak lortu ari gehiena da marrazoak moteltzen eta moteltzen, desagertzen desagertu arazten, marrazoak eta beste zenbat animalia gizakiaren erruz, ez? Hori da, bitxia da, Ego Afrikan, pakizu holan oso ospetsua dela, jendeak jaten dela, eurekin buseatzen, edo eurak ikusten, hau marrazo zuria da ospetsuena, eta... 6 metroko katxarro. 6 metroko katxarroa, eta hau joan ginen, eta nik enaukan inungo intentziorik, baina, zenarrai guztoko jakon, horako bat ikustia. Eta holan joan ginen, eta horako eskursio bat egin gauen, nun ez dotzuen ziurtarazten, euneko eunian ikusiko zula, zen natura da, zu itxasora sartu zeike, da ikusi edo ez, baina esan zuen, 4 urte, bat ikusi badik. Bai, Marrazo zuria dauz, beste mototako marrazo batzu, 3 metrokuak bilur berdina ematen dabela, baina txurixa, eangua tipikoa dana, honek orkako purua azizala pila bat, eta orkak etxen zotziena marrazo txurixei eraso. Orka marrazo, Bai. Eta hor, kristoneko burrukak eta lehia zeuzela animalien artean itxasuen, eta marrazoak horregatxe be, desagertzen. Danak inakabatu behar dugu azkenean. Gauza hori, berri hon bat dator. Berri hon batekin. Hemen itzagin genuen, iparraldean etorri biliziela, biriatun da Baionan landatu zituztela, frutarbolak, kalean da hori. Proiektu honekin, proiektu interesgarria zen, nik gustatzen zait, Donostira etorri dira, eta Donostin zagarrondoak landatu dituzte. Eta hori oso ideia hona iritzen zait. Gu, egon ginenean Eltzen, txiluekin, Eltzenek grabatzen, han badakizu handatu daude, 300.000 palmondo daude, eta datillak ematen dituzte, eta gukan turismo bulegokoek galdetu genion, eta datilla hauek zer? Donok hartzea dituta? Bai, hauek herritarrentzako daude, eta gaina, datilla ez direla merkeak, baina hau iruditzen zait, hemen zagarrondoak landatzen baituzte, zagarrak, jasotzeko, hor daude, lehen bekoak, bate berde daude dela jasoko ditu. Hori ondo dauzi goze, badekizu, batzutan nintxe rotondatan eta jarte dituztela, asak, gero arbolak laranjakin eta bebai Euskal Herritik kanpo jarte dituztela, baina ez die jangarriak, zatzotzi zehose jangarrik ezak ez izateko. Horre, rotondako asak eta zuek ikusi dituzue, koloretakoak eta politxak eta izaten dira, horrek ezin die jan. Zer rotondatan iten da hori? Ez da ikusi? Nik ez. Asak? Asa. Bai, asa. Eta segatik ez. Koloretakoak eta. Hombre, rotonda batean agian ulernesak ez izate jangarria, lehenko eta behin, orduan, kutsadura guztiagatik. Eta han jendea ez gelditzeko, han karteltxo bagarri beharko luketen, asa hauek ez dira jangarria. Baina adiz, Sevillan. Jendeak gelditzen baduzuan, norbaitek rotonda erdian, utzikoan biribilgunean, kotxea utzi, plan, lau argik emonda, noski, petoarekin atera, eta ez, asoa behia, no? Hemen
Baina petua jarri dut, eta... Baina adibidez, Sevillan, bakitzu larain ondo pila badauzela, eta larain jakorrak bai, tratamendu baten ematen da jendeak ez hartzeko. Eta segatik. Ornamentalak... nahi dute jendeak ez hartzea hori? Hori esatu nik, ornamentalak, eurak ez ornamentala diela, eta bestela dekorazio faltanek geratzen dira, ze jendeak hartuko itxitxun laranja danak, eta eurak geratuko ziela, zentzu, nire ez dauka zentzurik hori, azkenean, ez? Bitu, jendeak hartzen baitu, hobe, gainean postu ingo nitzake, bitu, jarri ditugu, eta jendeak jaso ditu horiek, eta gaina etxeara ematen ditu, eta honegin. Eta heltzen araua dago, udaletxeko araua, non, dan hori, horiek dira... Beharrezkoa, hartzia. Ez, baina hori bai, palmondo horietara, jakin beharra da gora igotzen. Zekusi marra ze teknika, ze gailu barra ituzten da hori, baina, bueno, ni igoko nintzake. Zigor, pinganillotik, pinganillo honetatik. Esate hostie, horrek, laranjak eta honek asak eta rotondak dauzenak, honek, bueno, jangarrixak ez dakidi, baina subespezie batzu die, ez dut tratamendu berezirik emoten ez jateko, baizik eta espezie batzu die, normalien jaten ez dienak. Zapore mingotzagatik, eta zuk dana jango zen. Dana jango zen. Mingotza erabiliko nekez. Maonesa askokin dana jaleike. Bueno, ero ez ne gaine txantillo hon batekin gaine. Pipi entzut patatana. Bai. Beraz, horrek esan nahi dau, eina dauzela. Eta nik bai etxetik eina ekarri ditut. Beraz, etxeko lanak. Gure tukua badakizkite. Honek gauzak, lantalde, hemen 8 pertsona ezin gara, egon, ordu bete, begira, ez da izetan, hola gauzak horretu eta ekartzen ditugu. Holaxe, ordu nontxe geratuko jakun, patatak zuritzia, japotxo bat, mostia, honekin naztia da... Eta gero antxoak fregitzea. Eta gogoratu, patatak ondo garbitzen baitu, azala ere jangarria dala, nahiz, eta guk ez daukagu inungo itxuraik, eta hori gure oso gurea da, nik uste hori kultural puntu bat ero bada, ez guk hemen beti patata zurituta. Nik horren kanarria erruga da, paparruga, eta hartu hasi zuritzen da, zaiten dozu zuritzen da. Holan jaten dietan, nola jako oso azala, bai, azala da guzti jaten die, eta garbi badao, jangarria da. Patata gordinik ezin da jan. Kozinatuta badao, eta ondo garbia baldin badao, dana jan alda patatakoa. Orduan, hori kontutan euki. Bai, hori da. Eta gero, Andaluzian badagoelako errezta bat papasalinaz deitzen dana, hau da, patatak, patata onduak, edo, bai, patatak entzalada, eta horrekin goitxugu. Normalian, tapa bezala zerbitzatzen dienak, gauza oso merkea da, zagazkenean patata, tipuleta, perrexia, oliba horia, eta ospina dauka, ez da gauza zaila, baina antxoakin ondo jaten dana. Bueno, guk iruzurrik ez dizu egingo, eta hor badago, jatetxen iruzurra, ero esaten dana hor badaude, gaur egon, zenbat etiketa eta zenbat kartel jartzen dira, hemen aipatu izan dugu, ez? Marketina, ez? Marketina, hori da. Zenbat ikusten ditu kalian daukatena olako kartel bat eta sukalderitza mediterraneoa. Eta hartu eta sartzen zara bertan eta kartan bapatean olagarroa ez dakiz zer da, esan duzu. Mediterraneoan olagarroa, normalean hori Kanariar uharteetatik eta horko kostaldetik eta eramaten dira eta holan, baina bueno, hor jartzen dituzte olakoak, ero sukaldaritza ekologikoa, ez? Eta ekologikoan, horrek hartzen dizkizute... Bai, Mexikoko aguakate bat. Bai, eko bai, baina logikoa ez dana, eta hor hartu, eta sartzen dizkidute, bestak etiketak, horrek saldu egiten du, baina hori danekin ikusten dugu, erosketak egiten juten gara, burniarekin, kaltzioarekin, honekin, besterik, glutenik gabe. Ontxe proteina da holan garai, ez? Modan dana proteinekin, da? Ni nahiz, justo ni kontrakoan ez, baina holako veganoen da kontu eta beba daude, eta veganoa badira, ez? Animaliak eta sufritzea, eta ez da izan holako jakia, baina berdin zaie, hor saltzen dituzten kinoa eta ez dakit egoten badira baita, ekologikoan berdina. Berdin zaie, ekarri badituzte munduaren beste puntatik, ero hemengoa diren, ez? Eta holakoetan aguakatea eta gaur egun modan dagoena, bai, gaur egun aguakatea hemen ikusten du. Baina hemen ikusten ari gara aguakatea, non landatuten, berez, hango landare bada, Hego Ameriketakoa, hemen landatzen hasi dira, eta lehortzen ari dira hemengo akuifero guztiak, ez? Orduan, hor ere, ekologikoa, ez dakit, gauza ez, kontutan eukin beharreko gauza direla, eta beste bada, merkatuko sukaldaritza. Hau Paul Bokusek asmatu zuen. 1976 urtean da, berak esaten zuen,
berak egun hortan zer jango zen bere jatetxean esekien, bera merkatura joan, eta segun merkatuan zer zegoen, horren arabera, erosketa egingo zituen, ekarriko zizkioten bere fruta dendakoak, arakinak ekarriko zion, da horren arabera bera moldatuko zuen karta. Hori da, jasangarri xena hori da, azkenean joen. Bai, baina hori eskaintzen dute batzuk, eta karta daukate, karta finkoa 3 hilabetetan. Orduan, horrek ezin du jarri etiketa hori. Eguneko menua saltzen duen norbaitek bai jarri aldo etiketa hori. Ez? Merkatuko, eta ju naiz gaur, eta gaur zeuden, bitu, asmoa neukan ez da izateko, baina merkea, bitu ze antxoak eta hauek ekarri ditut, eta hau da, hori eguneko menua daukan toki batekin aldu. Baina jatetxe batek zeinek 3 hilabetetan karta berdina daukanak, hori ezin du esan. Eta saldu, horako batzuk badaude saltzen dutenak, ez, etiketa horrekin. Eta orduan hori ez da merkatukoa. Edo artisaua eta gero kroketak kongelagoak nurbaiten erosi. Hoxe, holako zenbat. Ba, eske paketean artisaua jartzen zaren da. Etxeko postreak. Ja. Lagun baten jatetxe dauka jatetxea Madrilen, lagun baten familiko batek eta etxeko postreak. Etxeko postreak, bai. Ez dakigu ze etxetakoak, ez du jartzen ze etxetakoak, baina etxeren batekoak badira. Izango die. Bueno. Olioa. Gatza, bota itxugu perrexia eta tipuleta. Bai. Hau, holan... Holan bakarrik, Bueno, esko holan... Holan bakarrik, Itxura dauka. Eta izokin, hau, egaluze holan poto batekin be bai. Bai. Primeran. Zuko, ospinan ezin zan zuero bikotea zan zuretxean? Ez que pego bitxero, ez da. Bakar, esadot, gainera, lehen erreztan idatziot koiarakada bat, baina... Eskua joan iten jat. Jatu gustaten ala. Nik sukaldari bat bada oso jatorra dana hor telebistan, eta arek uste dut. Eta oliba olio txorrota botako diogu. Bat, bi, iru. Pan. Bueno, bauntxe, adi, olio txorrota bat botako diogu. Baina, honetanako ja ona. Baina, kontatzei jo. Bos oliba olio koiaraka da, eta bos burduntzalik, burduntzaliakin igual izan daiteke, baina ez dela, zaki. Bueno, egingo ditugu, antxoa frigitzen, ikusi dituzue, pila bat, ez? Asmoa bakarrik irinetik, irinek pasatu eta frigitzea. Bai, nik etxean normalen itxeitxut arrautzetik bai, baina intentzioa da, honeia, marinatzen egon diela limoiakin eta berakatzakin, irinetik pasatzea, tempurako irina beba eukitzen bozue, primeran kuruskari geratzeko, beraz ontxe. Hendik irinetik pasa, eta horixua bero dauenean, frigitxu. Dana dauzkagunea den ja, bueltan etorriko gara, patatakin zerbitzatzera. Zui kuruskari gustatzen gatzu, Nire? Ez? Bueno, zuretako patata orduan, bale? Bale. Tenetako antxoa. Ni beti kontraita. Oso ondo, hone ja, frigituta. Bai. Politx. Lehenak ata ditxu, lehenak probauko ditxu, hau zapaiak ezerreteko. Ez? Bai. Komeni da. Eta gaina hau, bueno, antxoakin duen moduan, sardinak inin alduzue, ero beste... Sardinekin. Otutzen zaizuenakin, eskura daukazuena. Egia da, olakoak antxoakin oikoa badala, baina sardinakin, egia esan oin, gaina sardinak badaudela. Zeunak, sardinak hainbat eta hainbat herritan erreta jango ditugu, eskuekin mesedez. Hori bada udako gutixia, Gutizietako bat, tomatekin eta piperrekin batera. Hori da. Horre, egiten da, porra. Zeintzu dira udako produkturik hobenak? Ibarrako piparrak, frigituta, tomate Gernikako ensalada. piperrak, nik, biak, Gernikako pipersale oso pipersalea naiz. Bueno, gu hemen txorienen, antxoa oso salea gara. Faltan botako ditugu, baina apirilean, datorren udaberrixan bueltan izango ditugu. Eta errez hau, benetan, gomendagarrixa, antxoak limoi erara. Klink. Bai, ikusten dut. Horrek eskuekin. Ogia izango basan moduan, nola, bultzaiteko? Zeman, patata bat. Eta gero antxoatxoa. Mira horrela antxoa. Limoi, suar. Honak, Oso. Oso. Eta patatakin bikain. Eta hon esan duzu jaten diela holan patatak? Andaluzia partien holan jaten dio. Beraz, hau, plater kombinatu politxa, eta ontsa arrain kontuakin jarratxuz, lupia, papiote, erara. Horia.
lupia papilloterara, tomate, pinazi eta olibekin. Nazketa kombinazio arraroa, agian, probatu behar duzuena. Bueno, hemen ez gaude baino, igual pinaziak ez genituzke hemen sartuko. Proventza erara hola leitzen da. Olibakin eta tomatiekin arraina asko, bai. Hori bai, baina pinaziak? Bueno, gaur pinazia sartuko izkiur, segatik horratzean zeudelako eta irtera eman behar genielako eta gaur horrela prestatuko ditugu lupia honekin. Tomateak erditik moztu eta gopor batean jarriko ditugu olibekin, baratxuriarekin, pinaziarekin, perresiarekin, gatzarekin eta oliba olio txorrota batekin. Nazi eta gorde. Lupiare xolomok atera, erditik moztu eta aluminio paper pusketa moztu ondoren, limoi xerra bat azpian jarri, lupia xerra gainean, gatza bota, lagungarria jarri aldamenean, ondo itxi eta laberatu 200 gradutara 10 minutuz. Atera, ez erremuturra eta ero orden ez dakit, jan eta erremuturra. Bueno, ez que azkenean, papillotera deitzen dugunean, lurrundana geratzen dio hor, beraz, erretzia erresa da. Kontuz hili behar da, horretzatzen denean lehenengo lurruna, kontuz, eta nik aluminio papera erabiliko. Badaude batzu, aluminio papera, kontuz da izan, labeko papera erabili dut duzuen, ni beti aluminio papera erabili dut, baina galdera, hau da, benetan dano jakiteko. Aluminio paperaren atal brillantea, hau da janaria ikutzen egon behar dana, ogitartekoak eta danok biltzen ditugu oso polita, brillante, baina ez, brillanteara janaria ikutu behar duena, eta batez ere, labean zerbait egiten dugunean. Nik beti aldrebes itzen hauen. Bai, danok egiten dugu. Ze polita doazen ogitartekoak horre, bilduta, Bueno, ez, hori benetan, eta batez ere beroan, otzean berdin da, baina gero, papillotera egin behar badugu, aluminio paperaren atal brillantea, barrura janaria ikutzen hori izan behar da, bale? Hori kontutan izan da, gaur duaiek oparitu izu truko. Bueno, egunero ikasten die gauzak eta txorienen, hortara gatoz, hori da. Entretaritza eta batzutan ikastera, erakustera. Eta, bueno, papillota bebai, inzeiker sabitregi gorrak esan daben bezala, labeko paperakin, eta gero saltzai txuste holan silikon asko ontzi batzuk, bebai, hori hori jarri da modan, Patri? Bueno, indala 10 urte igual, baina... Bueno, netzako moin. Bai, saltzai txuste, mikrobin labian itxeko, eta labian eitzeko, die holan, papilloteak zen nahi dago esan, ontziratua. Bai. Euskeraz nahi dago esan, ontziratua edo ontzi baten sartua, eta italieraz alkartotxo, esaten jago. Orduan, ze onura dauzka, modu honetan kosinatziak, olixorik eta gantzik ez tozula bihar, ze arraina itzen da bere lurrunetan edo bere sukuetan kosinatu. Osa, gurina ezin diogota? Bai, baina ez tala biher. Bale. Egosketa denbora bebai, laburjan izaten da, eta ez tozula inungoko lan ezagutza gastronomikorik biher, edo zeinek daikela. Eta, gehiago esango nizut, aspaldi egun hauetan erorzi duzuen air fryerrean ere egin dezakezu horrela. Jendia posik egongo da. Beste receta bat emango izu horrako. Bueno, jendia posik egongo da, egia air fryerrean jendeak arraina itxen dauela, hori, ez dakit usainan dako, da erresa dalako, da labia espiztiarren, egia da, air fryerra eta arraina lagunak diela. Kondutan izan, labe bat dala air fryerra, Ez da, frigila gailua, ze saldu ziguten, nik lehenengo entzun nitzunean, frigila gailua da, ez da, labe bat, aizeana, hori da. Eta hori da. Hemen, bota ditut, tomateak erditik moztuta, olibak olan osorik ero erditik moztuta nahi izan ezkero, pinaziak, baratxuria, gatza eta perrexila. Oliba olio txorrota da bat, hau naziko dugu, eta hori lupia garbituko dugu, xerrakatako dizkigu, hau nahi izan ezkero osorik ere, bere hortan, papilloteran inalko nuke hartu, bildu ondo, limoi xerrak hemen barruan sartuko genizkioke, gero, hau lagungarria aldamenean, eta baita, baina, denbora gehiago beharko luke, eta gukin goitu, razioka. Oin, moztingo dugu, xerrak atera, pintzak hemen dauzkat, ezurrak entzeko, eta hau, zuen arrandegian eskatu aldo zuen ateatzeko, eta ez zetan ipini behar hemen ziorriten hasi behar, zuen lasai. Osondo, eta arraina ez da, baina hor urbil dau molusku bat piangua deitzen dara. Ja, nik eneuken entzun da hori sekula. Nik besta, sekula da gainera, nahi txanola interneten bilatu dut. Eta nolakoa da? Ia zelako itxura zaukan, eta txirla baten itxura. Bai? Igual oskola da berbere txuana, apurtxe bat ilun haua. Uste, ja galdu naiz.
Bai? Bueno, holako txirla bat da. Bai? Eta hori jaixotzen da Mangladietan, Kolonbian. Eta zer dira mangladeak? Mangladia di holak... Eze guneak erola? Horre da, bakitzu hor suaitzez josite dagoten diela, eta Bai. sustraia dauzkiela, lokatzetan, uretan, hor, Bai. hor sustraietan jaixotzen dien molusku batzu die. Eta orduen hor itxatxita egoten die, eta horrek jasotzen daben pertsonak deitzen die pianguerak. Eta horrek Kolonbian emakumezkoak dira? Emakumezkoak beti, eta gainera, lan saia dela, 12.000 pertsona kalkulatzen da dauzela Kolonbian, hau iten da, danak emakumeak. Gaina hor, ezetasunean, ez? Ezetasunean, da bai, da azkenean, euren kultura gastronomikoan parte oso handixa, eta, ia da, euren identitadian parte dela. Ja. Nik ez ditxu pro, eta han egon nintzenean enitxun ikusi ze, hori hartzen dabe, Pasifiko kostan holan, hor Nardinen, Txokon, eta gune horreitan, provintzia horreitan. Kolombia. Zugan da zaude Kolombia? Ni Kolombian egondan hau, bai. Txoriene hasi baino lehen. Gero txoriene etorri nintzen, eta... Eta ja, oporrak apurtu, bukatu ziren, ja. Ez, oso ondo pasagaben, baina ez genitxun olako moluskurik proba, baina euren kulturan bai oso garrantzitsua dena, zedea proteina iturri oso handixak. Orduan berez, nutrizionalki oso interesgarrixako mendiela, eta hori, ondo omen dauzela. Beste osagai bat, bitu, probatu behar. Baina horretako bertara joan beharko genduke, eta... Eta Kolombia bauki ikur gastronomiko desente, kafia, ez? Bai. Kolombia ezaten batzut? Ez da, nik egia esan, Kolombia oin ezaten baiazu, kafia. Nik kafia bakarri paterola, jaki moduan, ez zaite etortzen bat erez. Bueno, badakitik egituz zolan, Empanaz, arepak... Empanadantzeko batzuk ere ez daukate bai bertakoak. Empanadak bai bauzkie, bandeja paisa... Hori ez dagoen hemen sekulaen. Hori guztako gatzone, guztako jakun gure alizi. Hori babarrunak, irugiarra, aguakatea, arroza, arepatxo bat. Bai? Horan, bandeja paisa. Ez hurrak hendu behar dinizio hori, baina, billo, bero... Baki oso gaizki ari gara gure seme alabakoitzen. Zer? Ezur bat aurkitzen dute, eta itxo biharrean, zurra! Bueno, aldamenera eroan hartu, eskuakin atara, eta ez da ez pasatzen. Eta bikotea bai, eta zigor lehatzak ezurrak, bai, baina konduz, eskine batera eraman, erakutzen beharko diegu. Egia da nik, berdela eta egin izan duan etxean da, beti ezurrak entzen izkiot honekin, eta jaten dute garbi, eta gaizki hoitzen nahi nahizela uste dute semeak. Zero, ezurren bat aurkitzen dute, eta ematen da, aurkitu dutela, ez dakit zer, olibanak ederki gentzen ditugu, eta kerezinak eta baita, ez? Zure seme alabek sardinak eta jate dituzte. Bai, gaina latakoak jaten dituzte denakin. Horregatik, beraz, gutxinaka. Zein da adina holan utzi bidana hau jati, oza, umia zarenean, ze adine da zu komendatzen duzu, umiai guztia asurtxuak eta. Jaixotzen dienetik ez. Ez, baina, ez dakit, baina... Lau, bosturte? Ez dakit. Ezurren bat izan bat. Bueno, papillo. A ver. Aluminio papera. Ontxaziko gara, eskulanetan, txoriene, adi egon. Limoi zerra bat. Amana. Horregatik dauka, onjoa dauka, bestaldian, ez dizuete erakutzi, baina hauek gure aman etxekoa. Xafra batzutan, ez? Hori beti oinarri jartzen da, limoia, laranja, da horako, bai, batzuk oinarri eta askok gainean jartzen diote. Nik oinarri nahi dugu. Orduan, bat ingo du, erakusteko. Jarri holan. Gero, venga, garbia jarriko dugu. Ezurrak aurkituko bitugu ez dela. Polita. Gaz pixka bat. Gero, gure nahasketa berezi hau. Hemen, aldamenean, ez gainean, gainean jarri aldiago nahi izan ezkero, Eta hemen guk hau jarri dugu moduan, jarri aldi oso piperberrea, kipula, barringorri batzuk. Asenario, bai holan Juliana eran oso tipikoak izaten die. Eta hemen bai dala garrantzitsua gero, bueno, aldan hermetikoen izte hau. Bai. Orduan, ez gara erotu behar, Hori, labeko paperakin jendia ikusiet grapadora dana erabiltzen. Munduan danetako dago. Holan dan irraxakin. Baina horrela hartu, egia da, hementik pixka lurruna aterako zaidola, berdin da. A ber, hemen nahi duguna egia da, hor bere lurrunekein eta hor kozinatzea, ez? Baina, hemendik gutxi aterako zaigu, eta horrela, labia 180 200 gradu ingurutan daukagula,
11 minutu, egia da, osoa sartuko denuke, 15-20 minutu beharko luke. Baina, hola, xerratan joan da, 15 minutu asko jota, 15 uste moduzue, ziur egin da hola. Ordan, beste atzuk egingo ditut, labera doaz, eta ero, bueno, ireki eta dastatzera. Zulutxo bat indiot, lurruna pixka botatzen du. Duda neukan, ze puztu nahi beste. Zuloti zabaldu mutir, zulu hor dakotzen zabalikta. Ja, ez da lehante eratzen batek. Komplika guazara. Holan. Gero, ona bestaldera. Bai, gurutze bat iten da. Gero, ona bestaldera. Eta maila normalean, ona zerbitzatzen da. Ditugu. Bueno. Dotore, Bai. Dotore, polita, Piskat. Eta txorrota oliokin zerbitzatzen da, holan? Esan dira ezin niola bota oli horiek, gurina bestia botata ez botatearen. Baina, ni bai, gordina. Txorrota da gordin, holan oliba olio, gordin botako dio. Eta, balaunok, prest daukagu, gure lupia papilloterara, tomatekin, olibekin eta pinaziekin. Iturrieta. Hau ez legunen errazinen, ez? Orduan, a ber, zemouz tira arantza. Ja, ba. Inda, Bai. Mira, justu esan du, pentsatzen nuen hartu dudala bat dala ustena natala. Eta, oso goxo. Ala. Osondo. Zue gazkinakin bezala itxia, gazkina. Ez, azurra aukakendu ingotzu. Nola esan pediatra horrek esan zuen hori ez da lehmeru mei? Eta hori gutxia! Horri deitzen jako, koitus interruptus. Horrekon bat. Bueno, mesedez. Aldatuko gugai, ez? Tomatea, probatu tomateak eta benetan. Olibakin pila guztau jatez, benetan kombinazio, oso goxua, pinazin bat gero hartukot. Eta, bueno, bixarko eguna tradizionala da. Bai. Tanik betik hartzaitzu gazixak, baina bixar gozoa ekarrik. Bai? Bai. Bani bihar berezia. Oso berezia, baina hortako, etorri merkozatea ikusteko ze berezia den, eta ze gozoa den. Agur, Agur,